12.000 metro karratuko nabe honetan etorkizuneko apustu bat nahi dugu jarri. 20 milioiko inbertsio bat, zein Danobar Grupen 50 milioi indian inbertsio guztira, Soda Luze eta Goimek kontutan eukita, apustu oso zendua bertako erronketak aurrera botatzeko. Honekin, gure fabrikazio ahalmena handitzeaz gain, instalazio hauek gure makinan muntaiaren doitasuna eta eraginkortasuna hobetzea nahi dugu. Honek suposatzen du kapazitazio berezi eta berri bat, metroak bakarrik ez, baizik eta kapazitazio desberdinak makina prezisoagoak egiteko. Danobaten kasuan klimatizazio berezia jarri dugu, lur berezia jarri dugu eta gu mikramunduan gaude. Orduan hor pabelloi honek lagunduko digu makina handietan prezizioa ondik eta gehiago handigoa eukitzia. Mundu mailan hori nitxo bada eta gu hor lehenenak obiarrenak izaten saiatzen gara. Negozio aldetiken internazionalizazio mailan, teknologi mailan, gauza askotan, baina baita ere aspektu kooperatiboan nik uste histori luzea eta aberatsa daka sentido hortan. Zorionak emateko eguna da gaurkoa, bai, bi arrazoi ditugu horretarako. Zuen 70 urteko ibilbidea eta gaur ezagutzen dugun eta ezagutuko dugun inbertsio berri hau. Danobat kooperatibak gauza asko eta oso ondo egin ditu honaino iristeko. Izan ere, 7 hamarkadako bidea egitea ez da bat ere erraza. Jarrai dezagun denok elkarrekin lan egiten, inoiz baino ausardia handiagoarekin. Helburu berriak lortzeko eta hurrengo belaunaldietan bikaintasun eta harrotasun ondarea eraikitzen jarraitzeko. Herri bat ez da ezer industria indartsu bat gabe eta zuen jardunak helburu horretan asko laguntzen du. Ez izan zalantzarik, euskal erakundeak bide lagun izango dituzue. Zuen arrakasta Euskadi osoarena ere badelako. Beraz, eskerrik asko eta zorionak.